Egunon, For translation. sail ofizialeko Amigo filmaren prentsaurrekoari hasiera emango diogu orain. Buenos días, vamos a dar comienzo a la... Amigo filmaren prentsaurrekoari emango diogu hasiera, gurekin dugu haren zuzendaria John Sayles jauna, Joel Torre, antzezle eta produzitzaile, Jimmy Paretas aktorea eta produzitzailea Miren Paresi, eta zuen galderak erantzuteko zai prest daude. Jordi katalana da eta espainiara ere badaki. Aurrera zuen galderekin. Lehenbiziko galdera. Egunon, ongi etorri. Galdera behar bada topiko samarra, John Sayles berriro dago lehian, zinemaldian, jakin nahi nuke ze iruditzen zaion hemen berriro egotea, eskerrik asko. Tira, gure laugarren edo bosgarren bisitaldia da Donostiara, eta niretzat zinemaldi bat beti da gozatzeko zerbait, janaria gozatzeko, ura gozatzeko, igeri egiten egon naiz goizero, eta guretzat ere gure lehen aukera da, gure filma Europan aurkezteko, oso film berria baita, filmak eta filmaren lanarekin bukatu dugu duela astebete bakarrik. Filma Toronton aurkeztu genuen, duela egun batzuk, bizpahiru egun, eta orain Europan gaude, Espainian, eta asko gustatzen zait Donostiako ikusle orokorrak direla, bertako biztanleenak, eta ikusle sofistikatuak ere badira, mundu osoko filmak ikustera ohituta dauden ikusleak, ongi ulertzen dituzte gure beste filmak, eta horregatik ez gara arrotz sentitzen hemen. Kaixo, film hau Filipinen ingurukoa da, Amerikarren interbentzioa Filipinetan, behar bada diardu oro bat Afganistanen edo Iraken egindako interbentzioena, elkarrizketak oso antzekoak lirateke? Bai, uste dut, film bat egin nahi izan banu Iraken inguruko film bat egingo nukeen. Baina uste dut, gauza batzuk badaudela, gerretan gertatzen direnak, batez ere, okupazioa berarekin daramaten gerretan, eta eternak direnak, eta zori txarrekoak. Eta horietako bat da Joelen pertsonaia aurkitzen den egoera. Harrapatuta baitago bi indarren artean, eta ez daki nola iraun bizirik, eta zer egin dezakeen arduratsua dena bere komunitateko jendearentzat. Uste dut gure historiaren parte handi bat, gizakiagaren aldetik, okupazio gerra horiek direla. Film hau Frantzian egin zitekeen ere 1943an, edo Hego Amerikan, beste edozein lekutan egin zitekeen, erromarrek mundu osoa okupatu zutenean, esate baterako, Joelen pertsonaiak, esate baterako, erabaki behar zuen, nola egin aurre horri, gehiegi kolaboratzen bazuten alde batekin, beste aldeak hilko zuten. Orduan, ze aldek nahi duzu hiltzea, hori da galdera, noiz zara traidorea, eta noiz ari zara adimentsu jokatzen dagoen egoera kontuen hartuta.
eta abertzalea nola izan zaitezkeen modu irekian edo modu ezkutuan. Saietxezina da nire ustez. Paralelismoak egotea Amigoren eta Vietnamen gertatu diren eta gaur egun Afganistanen edo Iraken gertatzen ari diren gauzen artean. Baita Israelen eta Sobiet Batasuneko zenbait lekutan, Txetxenian esate baterako. Hau da, gure giza izaera da, gerrek okupazioa daramanean, norbait egongo da harrapatuta bi alden artean. Arreta deitu dit beste filmean, hizkuntza erdi mexikarra, erdi txinera esaten den bezala filmean. Nola moldatu zineten horrekin? Bai, uste dut, aukerak eman behar direla, filmak hizkuntza askotan izatekoak, azpidazkiekin, ikusteko ikuspegi desberdin guztiak, eta gehiago jakiteko, ezagutzeko pertsonaiak hobeto ezagutzeko. Orduan ikusleek entzun dezakete Amerikarrek zer esaten duten, barrioko biztanleek esaten dutena, gerrilariek esaten dutena, kuli txinatar batzuk, eta ikus dezakete haien ikuspegia, baina halako, historiaren osotasuna harrapatu, ze pertsonai bakoitzak ezin du hori egin, eta horregatik ezinezkoa da guretzat, film hau egitea inglesez bakarrik, azento desberdinekin. Hori izaten da Hollywooden egiten dena. Orduan historioak ez du funtzionatzen hizkuntza bakarrean. Eta Filipinetan ere hizkuntza asko daude, eta galo dago, pampangamo, irugamo, eta arazo bat da Filipinako iraultzan soldaduak alde guztietakoak zirela, Filipinetako alde guztietakoak, bakoitza bere hizkuntzarekin, eta orduan komunikazio arazoak sortzen ziren, baita batasun arazoa ere Filipinarrentzat. Lehen nioen, esan duzu gizateriaren historiako edozein okupazio egoera izan zitekeela, baina zergatik zehazki Filipinak, zergatik aukeratu duzu Filipinako historiaren atal hau kontatzea? Niri garai hartatik, Estatu Batuetako historiaren garai horretaz interesatzen zaidana da gatazka hori, Filipino-Amerikar horretan, daudela 20. mendearen historiako oinarriak, sustraiak, baina osagai guztiak imperialismoa, arrazakeria, modu biluziago batean, gordinago batean ikusten dira garai hartan. Imperialistak arro zeudeten beren posizioaz, arrazistak arro zeuden beren posizioaz, beren jarreraz, poema famatu bat zegoen. Rudyard Kiplingen idazle eta imperialista ingelesarena, Zurien Zama izenekoa, eta azpi idazkiak da Amerika eta Filipinak. Eta oihu bat da Yankien alde, zuria eta kristaua izatearen ardura dutenak beltzen eta paganoen herrialdeetan. Eta Yankien gogoan, beren kultura eta jakituria eramaten ari dira, beren moraltasuna,
beraiek baino apalagoak diren jende batzuei. Eta oso argi dago, garai hartatik irakur dezakezun gauza guztietan, eta gaur egun, are ezkutuago daude arrazakeriaren sustraioiek. Bere burua heroi moduan ikustea, egoera heroiko batean. Eta funtzionalizateko egin genuen filma alde batetik argi geratu zelako Filipinetan egon ginenean, inork ez zekiela ezer historia horren inguruan eta Estatu Batuetan ere ez. Orduan, ia misiolari baten lana egin dugu. Badago Hollywoodeko film bat, gerra hau ukitzen duena, eta bertan agertzen da Gary Cooper eta David Niven. Benetako loria izenekoa, eta Gongadinen kopia bat besterik ez da, baina Amerikarrak Filipinetan, alde bakarra, baina ez da Filipino bakar bat ere agertzen antzezleen artean. Filipino txarra, gaiztoa, aktore errusiar bat da filmean, Moskuko antzerkikoa. Ongi etorri zinemaldira, jakin nahi nuke ze xaboi erabili duzun film honentzatze, oso hain daude garbi denak. Behar bada ez zara Filipinetan egon. Inoiz ikusi dudan jende garbienetakoa da. Garaiko argazkiak erabili ditugu, eta saiatu izan gara argazki horiek jarraitzen, eta naiz eta jendeak oso pobre ematen badu ere, beti daude oso garbi. Eta horregatik, ez da batzuetan irudikatzen duguna, komikietan ere, edo marrazki bizidunetan, Amerikan garai hartan, Filipinoak ziren alako, larrua zalbeltz-beltzeko gizonak, belarrezko gonekin eta ezurtxoak sudurrean sartuta, eta egurrezko armekin. Gure irudimena batzutan errealitatearen oso bestelako izaten da. Galdera gehiago, mesedez? Egunon. Joni Paretas aktoreari galdetu nion ea nola bukatu duen film honetan lan egiten, eta nolakoa den nolako zuzendari batekin lan egitea, eskerrik asko. Joan urteko abenduan, hizketan ari nintzela Skypen lagun batekin, Filipinetan bizi da, ura, eta esan zidan ezu, Espainiara dakiten aktoreak bilatzen ari dira, eta, bidali dazu, zer nolako, eta ikusi nuen produktoraren izena, nire kurrikuluma bidali, harremanetan jarri, separataba bidali zidaten, esan zidaten, deitu zidaten proba bat egiteko, eta mende hasierako militarra eta zen, orduan jantzi nintzen soldauskako bere trajearekin, eta abenduaren 28 usenten egunean esan zidaten onartu nindutela, eta tira, Filipinetara jo nintzen. Eta John Salesekiko esperientzia, lehen norbaiti esan diot, benetako lusua da, niretzat oparia da, eta hain da erraza, oso erraza da, berarekin lan egitea. Ni beldur nintzen, halako zuzendari handi bat nolako izango ote den tratua, eta izan da izugarri apal, oso simplea, eta John pertsona
oso argi dauzka buruan filmaren gauza guztiak, xehetasunak dena, baina zabalik dago gauza guztietara. Iradokipen bat baldin badago, esaten du, bueno, proba dezagun, venga, aurrera. Ez, bestela ez beste bidentatik. Benetako oparia, niretzat. Gaur egun posiblea da ordenadorean ikustea frogak, probak, eta horrela lortu ditugu txinatarrak, kantonera hitz egiten zutenak. Ez baitugu nahiko dirurik txinara bidaiatzeko aktoren bila. Jakin nahi nuke, ea proiektu berririk ote duzun eskuen artean? Ba, ikusleentzat eta zinezaleentzat oro har. Amigo egiteko gure diru guztia erabili genduen, orain ez daukagu dirurik, eta horregatik idatzi behar izaten ditut gidoi asko beste batzuentzat, proiektu bat badaukat, Rosenberg bikotearen ingurukoa, ejekutatuak izan zirena 50ko hamarraldian, espiak zirelakoan, Errusiarentzako espiak, bomba atomikoaren sekretua Errusiarrei eman omen zietelako, eta hori asko interesatzen zait. Baina film garestiago bat izango da, amigo baino, eta horregatik ari gara aurrekontua bilatzen. Baina film batekin bukatzen dugunean, beti gaude zer geroago, baina ez duzu jakiten, horregatik ez dakit zein izango den hurrengo filma. Beste galderaren bat? Bai, zuzendariarentzat. Estatu Batuetako film independentearen, zinema independentearen aita zara, eta osasun ona aldu zure herrialdean. Garai oso zailak dira zinema independentearen zat. Iaz, hiru, lau, bost aste gehiago egoten dira, eta orain geratzen dira aste bete pantailetan. Zinema aretoetan. Horregatik, ezin dugu lortu dirua gure filmentzat, eta banatzaile gutxi daude, film hoienak, eta uste dut ikusleak ere gutxiago direla. Hola, azpidazkiak dituzten, filmak ikusi nahi dituzten ikusleak, hola, personaia konplexuekin, eta horretarako ikusleak gero eta gutxiago dira. Uste dut gaur egungo gazteek ez dutela interes hori mundu osoan. Eta uste dut alaber, haien ikuspegia bestelakoa dela, ez dute film bat ikusten jarraian etenik gabe zinemareto batean. Ikusten dituzte beren filmak, beren ordenagailu jolasak dena batera. Teksto makina eskuan dutela, eta mundua ikusten ari dira, oso mokadu txikitan eta bizkorretan, eta uste dut datorren zinemagile belaunaldian
saiatu beharko dutela kontuan hartzen desberdintasun hori. Mundua ikusteko ikuspegiari dagokionez. Eta horregatik, aldatu egin behar ditugu gure itxaropenak. Orain zinema independentearen aitona naiz, zeren eta bizirik iraun dugu hainbeste urte pasata, baina film independenteak zeuden gureak baino lehenago, eta espero dut ondoren ere egongo direla film independenteak. Baina beti da zaila, baita Europan ere. Mundu ekonomikoa gero eta txikiagoa baita urtetik urtera. Estatuak Europan ematen duen diru laguntza urtetik urtera gero eta txikiagoa da, eta zaila da denontzat. Bueno, zinema independentea izan da, Filipinarrak izan, Amerikarrak edo ni edo besteak, bazegoen alako, oso elkartuta denak proiektua egiteko orduan. Eta oso gustora geunden, denok batera naiz eta gogorra zen goizeko bostetan eta bar, baina bazegoen energia bat, izugarria, oso derra. Eta film independente oso gutxi daude Filipinetan. Nik paper batzuk lehen olatuan, Filipinetako zinema independentaren lehen uinean, baina oso zaila da. Bai, Filipinetan gaur egun fenomeno digital bat dago deitzen diogun bezala, zeren eta ikuspegi ekonomikotik 250 film egiten ziren 35 milimetrotan, eta oan jetsi gara 30-40, baina areagotu egin dena, horretaz aparte, da uin hori, zinema independentearen uina. Eta munduko leku askotan gertatzen da, egile gazteak uinak egiten izan dira nazioarteko zinemalditan, horren adibide hon bat izan daiteke, epaimaikide bat, Uraia Martin, film independente asko egin ditu, beraz itxaropena dugu zinema independenteko egileen uin berria izatea. Baina zaila da bizimodua irabaztea zinemagilea zarenean. Galderaren bat? Eskerrik asko.